tokatu zitzaidan usurtin, eta honegin digu, etxetik ateratzea. Honegin digu, gure eguneroko tasun hortarik dezentratzeak. Eta ezagutzen genituen lekuak, bagnetik ezagutzeak. Da, herri bat ezagutzen nuena bere historiagatik, ipuin hortan ikusiko zuen, usurpin paisaia bat bezala ere. Eta paisaien aniztasuna, hain ere mu nertxia. Eta beti bildu ditut historioak. Bildu ditut bizipenak. Eta ez ditut notatu, enintzen kazetaria bezala joaiten, karneta tipi batekin. Saiatu naiz memorizatzen. Eta ene burua behartu dut memorizatzerat jendean eta ene arteko komunikazioa ez trabatzeko. Baina beti kontatu ditut, idatzi ditut ipuinak gauetik ikusiak. Gau metaforikoa edo gau erreala. Beraz, lau gau horietan, historia individuan eta kolektibo horien bilduma bat bezala egiten du.